Astelenean egingo du debuta buruz-buruko txapelketan Iñaki Artola pelotari alegiarrak. Final zortzirenetako partiduan Elezkano bigarrena izango du aurkari. Partidua Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatuko da, arratsaldeko 5 hasiko den jaialdiaren barruan. Artolak ez du aurkari erraza izango aurrean. Elezkanok Arteaga bigarrenari 22-6 irabazi baitzion final 16enetan. Ostegun eguerdian egin dute bi pilotariek partidurako pilota aukeraketa. Biak gustura geratu dira materialarekin. Artolak ez du binekako txapelketa jokatzeko aukerarik izan. Horrek, entrenamenduetan buru belarri aritzeko aukera eskaini dio. Ja, denboa desente maila ontako partidu jokatu gabe, tarten oso partidu politik eukitzeu, baina ez lehen mailako txapelketako, ez da, hauia beste gauz bada, horlako egunetako prepatzea eta, espero ez zelatetzeu. Nik uste, ze pelota aukeratu deunda ikusita, pixkat garbeixen mar daula bakoitza ze ideak inateakoan, ni pelota bizixio gartzen saiatu naiz, ez zion alde gehiagire ez da egoten azkenen normalen mintzat batzutatik besteta, baina zeudenetatik bizina gartu jut, eta beak aldiz, normala zen, baina bestea bastante motela, lauetan motelena aldekin, ez motelek giretzait irutzuk ejatzeko mounez, baina nahiko nabarmen geldogoa eta horrek ez esan nahi du. Guztua esku ondo eukitu prepatzeko, eta bai fisikoki, bai frontoiko entrenamentuk, nahi irudipen eukitzea behin ez dezula itxe, baina dezente inditxeu. Eta horrek etxeko lanak ondo inda dauzke zula eukitzen sensazio horrek asko balio eta seguridadea emateu. Ez da horlako partidu importante bati behi da eta aurten alatokatu. Printzipioz ni garbi emango Daneli hor aurrentxoak ere gutxi inbehartzaiola, hor artista da aurrekalde hortan da behintzat alperrik aurren ez detela haitu behar, ez da aldan atzean euki eta luzatu pelota. Aurkari ikuste gorra oso, ez da, Danelek nik uste be ezaugarrik haundinetako dela, behin ez dula partuik erregalatzen, beak galtze baldin bau kontrariok lan haundien dulako izan hori da eta asko asmatu dulako, eta ez da esperotzek beak partidu botako dunik, ez da, orduan hoi garbi eukita etorri beharko deu, lan asko beharko deula irabaztekotan, ze bere utxen zai eote baldin beak partidu txarra iteko esperantzan, ez dugu aurretako. Asteburu honetan jokatuko dira final zortzirenetako gainerako partiduak ere. Tartean daude eskualdeko bi ordezkari, Jaka eta Altuna hirugarrena. Ostiralean Altsasun Jakak Ezkurdi izango du aurrean. Larun baten Iruñean Olaizola bigarrenak eta Albixuk jokatuko dute. Eta igandean Eibarren Altuna hirugarrenak Retegi biren aurka jokatuko du. Partidu oso politia euskara, ez da, jokin Retegin kontra. Akaso zertxoa eta favorito atealeik jendentzako, baina Retegi asko jogatzeu. Victor irabazio eta Victor manomanista oso ona da. Aurreko urtetan eakutxiu zein lezaken, final jokauta da, eta final jokauta dago nahi, beti errespetoa zortzaio, hemen dabilenak ondo bakio ikasuali ez dela konsegitzen, hori oso zai edala, eta orduan bete-beteko partidu ikustet, da zeanare, jakanare, igual momentu ontako aurkari zaienetako tokatu zaio erik ez da, Ezkurria gaina konfiantzaz daula emateu, binakakoa oso ondo bukatu, joku bala honen daula emateu, gaina buruz buru, bere ezaugarrentzako oso modalidade ona da, baina, nik uste aurreko neain errezira baziko zunik inogetzula espero, eta ala intzun, udaran dareak utxi mano doaiek bauzkela erikek beak eta nik gai ikusti, sorpresa emateu duei gabe.